Etorkizunari begira, azpiegituren beharra neurtzeko bi ardatz nagusi jarraituko dira. Alde batetik, mugikortasunaren paradigman aldaketak. Eta bestetik, ibilgailuek berak erabiliko duten motorea edo erregaia. Mugikortasunari dagokionez, gaur egun hasi dira lehenengo aldaketak egiten. Jendea arduratsuagoa da eta garraio publikoak gehiago erabiltzen du, bizikleta gehiago erabiltzen du, oinezko desplazamenduak gehiago erabiltzen ditu, auto pribatuaren aurrean. Hiriek ere aldaketak egin dituzte. Tokia kendu diote kotxeari pertsonei emateko. Kotxeei eta autoei dagokionez, gaur egun erregai fosilak dira ia bere osotasunean erabiltzen direnak. 2030ean espero da autoen erdiak erregai garbiak erabiltzea. 2040ean ez da autorik egingo erregai fosilak edo barne konbustioa erabiltzen dutenak. Eta 2050ean espero da autoen erdia baino gehiago motore elektrikoak erabiltzea.